Kaixo, hortzera edo zeru sabaira begiratzen degunean egunez, eguzkia ikusi dezakegu, baina izarrak eta planetak ez. Argi gehiegi dago. Gehienez ikusi dezakegu baitere ilargia. Batez ere udaran egunak luzeagoak direlako. Neguan egunak motzak dira, gauak luzeak, orduan gehienetan ilargi hori ikusiko dugu gauez. Eta ze gertatzen da eguzkia mendebalderantz doanean? Hasten dela poliki-poliki ilunabarra, gero eta argitasun gutxiago dagoela. Eta nahiko ilun hasten denean izaten, lehenengo argitxoak azaltzen dira. Eta zeintzuk dira horiek? Gehienetan planetak. Izan daiteke edo Artizarra, Jupiter, izan daiteke Martitza, izan daiteke Saturno, hauek ez da, eta Merkurio ere bai. Horiek dira lehenengo ikusten direnak, zergatik argitasun gehiago ematen dutelako. Eta eguzkiak nondik joan den, edo ilargia nondik, beraiek ere marra edo lerro berdinetik jarraituko dute, bat bestearen atzetik. Ekialdetik mendebalderantz. Guk jakiteko zein den ekialdea eta zein mendebaldea pentsatu ezakegu hori dela iparra, aurrekaldea. Orduan, hori izango da ekialdea, mendebaldea eta atzekaldea, zure atzekaldea, izango da hegoa. Orduan, esan bezala, joaten dira bat besteen atzetik. Marra bat da, ekliptika deitzen zaio. Eguzkia joaten den marra horri. Eguzkia sartzen denean, iluntasuna gehiago dago, eta orduan argi gehiago ikusteko aukera izango dugu. Argi horiek nir-nir egingo dute. Dir-dir, izarrak direlako. Izarrak eguzkiak bezala argia sortzen du. Orduan gure gaina horrela iristen da, nir-nir eginez. Dar-darri izabat bezala. Planetak ez dute hori egiten. Planetak ez dute argia behek sortzen, da eguzkiaren argitasuna iristen zaie eta gero isladatzen dute gure begietara. Eta orduan beste erabateko argitasuna ematen dute. Eta zenbat izar ikusi daitezke segun nun gauden, gu baldin bagaude argi kutsadura dagoen leku batean, adibidez hiri batean edo herri batean, eta onduan farolak edo argiak baldin badaude, 100-200 izar ikusteko aukera izango dugu. Baina joaten bagera iluntasunera, mendialdera argirik ez dagoena, ordan hor bai ikusi daitezkela milaka izar. Eta erne baldin bagaude ikusiko dugu izarrak beraien artean distantzia ez dela aldatzen. Itxura antzekoa izaten jarraitzen du. Gertatzen da, izarrak eguzkiak eta planeta bezala joaten direla ekialdetik mendebalderuntz, poliki. Eta zeru sabaia bere izar guztiekin eta zenbat mugitzen da? Kalkulatu dezakegu hori ere bai. Lurrak bere buruei buelta ematen behar ditu 24 ordu. Eta buelta oso batek gu badakigu ditula 360 gradu. Horrek esan nahi du, egin behar dugula 360 gradu, zati 24. Eta orduan, ateratzen zaizkigu 15 gradu orduko. Orduan, izar bat baldin badago adibidez hemen, 3 ordutara ingo ditu 15 eta 15. 45 gradu mugituko da. Laurdenaren erdia. Baina ez izar hori bakarrik, izar guztiak, zeru sabai osoa, hortze guztia mugituko da. 15 gradu. Baina izar bat ez da mugitzen. Eta zein da hori? Ipar izarra. Dena birakari dira, baina ipar izarra geldirik dagoela suposatuko dugu. Oso gutxi mugitzen delako. Hortzearen mugimendua hobeto ulertzeko aterki bat ekarri dut. Zabalduko dut aterkia. Eta hemen daude, ikusten dezun bezala, gure hortzearen errepresentazio bat. Eta nola mugitzen da hortzea? Horrela, ekialdetik ateratzen da, eta joaten dira poliki izarrak buelta emanez, eta sartzen dira mendebaldean. Gure horizontearen azpian dauden izarrak ez ditugu ikusiko berriro agertu arte, ekialdetik handik ordu batzutara.
eta ikusi dezun bezala, buelta bat emateko behar du egun oso bat. Buelta. Eta zer gertatzen da? Izarrak bueltak ematen dutela, baina batek ez. Hor, dago puntu bat, eta denak birakari dira, baina bat ez dago biraka, bat geldirik dago. Eta hor dago ipar izarra. Esan dugu, hortzeak buelta oso bat emateko 24 ordu behar dituela. Baina hori ez da benetan horrela. Zergatik, ze izarrak ateratzen direlako egun batetik bestera 4 minutu lehenago. Eta sartzen dira 4 minutu ere lehenago. Guk adibidez izar bat ikusteko 11 arte itxaron behar badugu, hurrengo egunean ikusi dezakegu 11 lau gutxitan. Eta hori zergatik da, lurrak eguzkiari bira emateko behar du urte oso bat. Dira 365 egun. Orduan, egun bakoitzean, zenbat gradu mugituko da? Gradu bat gutxi gora bera. Orduan, egun bakoitzean egiten du gradu bat. Eta gradu bat zenbat da? 4 minutu guretzako hemen. Orduan, egiten duna da egun bakoitzean. Buelta oso bat, adibidez, guazen pentsatzera, Sirio nahi dugula. Sirio buelta bat ematen du, 24 ordu pasa dira, eta hurrengo unean ez da hor, dago gradu bat gorago, 4 minutu. Orduan, hurrengo unean, baita ematen du beste buelta bat, eta beste gradu bat gehiago ordu berdinean. Ikusi duzu bezala, hortzea ez dago beti berdin. Gau batetik bestera, gradu bat mugitzen delako, 4 minutu. Horrek esan nahi du, udan adibidez, izar hauek eta konstelazioek ikusten baditugu, bere esne bidea eta guzti, handik urte erdira, 6 hilabete negua dagoenean, beste izar batzuk eta beste konstelazio batzuk ikusiko ditugula. Baina izar eta konstelazio batzuk bai ikusi dezakegula, bai neguan eta bai udan. Eta horiek dira zirkunpolarrak. Aterki hartuko dut berriro, ikusi dezakezun bezala, ipar izarraren inguruan dauden konstelazio eta izarrak bueltaka ari dira, birakari dira, baina urte osoan ikusteko aukera izango dugu. Zergatik ez direlako horizontean sartzen. Horra dira biraka eta biraka. Eta batzuk egongo dira goian, besatzuk ezkerrean, behan, baina denbora guztian bueltaka dira eta guk hori ikusi dezakegu. Konstelazio hitza aipatu berri dut. Zer da konstelazio bat? Izar multzo bat eta guk hartuko dugu itxura bat. Izan daiteke adibidez Cefeo, ikusten duzu ze itxura duen, edo Kasiopeak, edo Artxikiak eta bar. Batzuk esan bezala dira, hau bale bada izar polarra, birakari direnak, zirkunpolarrak, eta beste konstelazio batzuk hor atera eta sartu egiten direnak. Zer relazio dago konstelazio eta planeten artean? Gu badakigu konstelazioak behin artean ez direla mugitzen. Hortzeak bueltan baten du, baina beti daude itxura berdinarekin. Planetak doaz, konstelazioz konstelazio. Horregatik deitzen zaie ibiltariak. Planetak hitzaren esanahia ibiltaria da. Orduan, nondi doaz? Konstelazioz konstelazio. Ze konstelazioa? Zodiakoan dauden konstelazioetan. Adibidez, hasten hemendik, Leo, eta gero Virgo, eta hemen dago Libra, eta joateka poliki, Aquariusea, eta hemen jarretzen dugu Piscis, eta gero Aries, Taurus, eta horrela. Hortik mugitzen dira. Bi hitz ezagutzea importantea da astronomian. Batetik zenita, dela gure buru gainean dauen puntua, hor goian dagoena, eta nadir, justu aurkakoa, bebean dagoena. Eta esan dugu, baita ere, hortzea mugitzen dela. Nola? Ekialdetik mendebaldera. Hori da itxurazko mugimendu bat, ze izarak ez dira mugitzen. Zein da mugitzen dena? Lurra. Lurra noruz mugitzen da? Lurra mugitzen da ekialderuz, goaz aduntz. Horregatik, gu bain bagode hasiran horrela, eta gero horrela, ekialderuz goazelako, izarrak zeiten dute, iruditzen zaigu, dihoaztela aruntz, behar dihoaztela mendebalderuz.
baina hori da gu guazelako ekialderuntz. Ez nastu, gu gera mugitzen geranak ekialderuntz. Eta ondorioz, iruditzen zaigu, hortzea mugitzen nahi dela mendebalderuntz. Eta kontatu dizkizudan gauza hauekin, interesa piztu zaizulakoan, agurtzen naiz, beste bat arte, agur.